alderri izan zuen independentzia, baina dela bosteun urte, baina dela sortziren urte, ez da, egon zen Nafarrako erreinua izan zen. Hori izan da, historia lariek diotenez, hori izan da, herri honek eduki duen egituratze independiente bakarra, gorena, garai hartan izan zen. Garai hartako, Europako erresuma guztiek zeuzkaten tresna legalak eta politikoak eta bar, zituen Nafarroakoak ere, baina guztiak zituen, legea zituen, bere zergak zituen, embaixadoreak zituen, Europa beste lekuetan, hizkuntza bat zuen, eta bar. Bueno, hori izan zen, eta gero hori desmantelatu zen militarki, epe diferentetan, eta geroztik, bosten urteotan, Euskal Herria ez da urbildu independentzia posible batera inoiz. Egon dira ideiak, asmoak, epoka diferentetan, formulazio diferentak egin erliguran jaso ditut olako formulazio batzuek. Adibidez, lehenengo bando independentista bat, jasotzen da liburuan, oain arte ezaguna dugun lehenengoa hori da, eta da 1800 eta 1945 testu anonimo bat, Nafarroan aurkitu zutena, espainolez idatzia, eta han esaten da, gaur egun esaten da gauza berbera, han testu hortan liburuan dago, eta esaten da, Espainia ondoratzen ari da, ez da naufragando, eta aparta gaitezen hortik, berarekin batera ondoratu gabe, tierra apartada, lortu behar du izatea tierra apartada. Horren, tierra apartada hori, bereiztia, bidea hori dago, eta hori gaur egun ere asko erabiltzen den hitza da, Andoni gaina berak aipatu du, Benito Lertxundik ere aipatzen zuen. Lehengoan, bere kantua dela eta sortu den istilua Donostiko hotel batean, ezta? Eta esaten zuen, egunkari batean, Espainitik apartatzen ez garen arte, horrela ibiliko gara, beti horrelako gauzak nozitzen.